Laixiar irratien, batu zaitez gugaz batera, danon batera. Laixiartzen, txiste edarra, tiriñoren kanbara, agenda. 2008ko azaroaren 20a eta gaur hasten da hemen Laixiar irratiaren lehenengo emisioa. Pandemia baten erdizen, holako idea zuruek urtetan dira. Ideia berez lehendi dator, eta ontxe berreskuratu dugu, hainbat lagunen artean. Abadetxien espiritueri jarraituz, abadetxien horma barruetatik, zein kanpuetatik, eta hementxe gatoz herriko historia kontatzeko, entrevista serioak eta zoroak egiteko, hainbat gauzatarako, eta gaurko lehenengo emisio honetan be, hainbat kontu ekingo dugu, entrevistak, musika kontuek, tarte zoruek, efemeridiek, eta, bueno, hasiko gara gure solas alditxuaz, zelan gaztiek, gogotzu zauztie? Jo, desietan, benetan be. Baina urduri ja momentu betzeko. Esperotako egune izen da, ez da, gorkue? Bai, espalditik urten zen ideia. Lau bostote pasaldi, Bai, urte asko keizpetan eta konfinamentueko horrek bajoiek eta gero abetxeko kontuek, bitu, nola kargatuen. Zu pentsa goin, bere etxietan jendie entzuten egongo dala. Kontau, zer egingo duzu, zer egingo gu hemen? Hainbat eta lehenko di, ezta? Bai, izena moduen Markele, elkarrizketak eta, bakotxareko zen ideiak aportau, bai, efemeridiek, notizizak, ez? Puru badanetik edo. Bai, ezoiko egin gauzak, ez? Gure herri inguruen beti isilideko guzen gauzape bai gure erara kontau, humore pixka sartu. Bai, edonok, gure da baina edonok, bera aportazioen litela eta otozen gai ero hartzeko. Hori, atiek zabali bezbentan entzako, hemen gu lau hasi gara, nahiko kuadria desendi lehenengo gun izeteko, baina espero hemen jentie gehiago gehitzie eta proiektu politi da, mintzet. Opa horretzu, Nik zer eixe ikusten zaituet, ez dakidan zer eixe? Tenso lehenengo guna. Nervioso, ez da? Lehenengo emeizinuen nerviosismo, ez da? Bai. Eguele izotza apurtzeko eskerrak eman gotxegu, ez? Laixia irratian dauzen dozenaka profesionalei, bai teknikuek, guionistak eta txalo bero bat igual, ez da? Oso ondo. Hori da. Bueno, ondo ikusten baduzue, saioaz aurrera joango gara, eta lehenengo entrevistatxue egingo dugu, hemen deko lehenengo invitau gure radizioen parte izango dana. Hementxe dekugu, Aitz, Maldonado, edo alias Pos Maldone, zelan nahi duzu deitzie? Pos Maldone, beto, lehoi kontu gaitik, inok ez dakizu ez, noke entzungo da benau, eta espada... Bueno, orduen ja txartozi gara, ja zeure izena esan dugu, orduen urrengorako hortxe dekugu argitasune. Bueno, Pos Maldone. Zan duen moduen, zara lehenko inbitaue, zure asmo da programa bat eikie, erradizo honetan, orduen esplika gura ze gure duzu nahi? Bai, guztako baten musika programa bat eikie, jake beste inun behaztaztien emoten aukera, behitzet hemen ondo hartu nozuela emoten da, eta asmo hori izango musika saiotxo bat eikie, ordu erdi 40 minutu, txapalarri barik, apur bat. Bazterreko musikiaz, ez? Beste lekuetan edo beste
hainbeste kantxa ez tekon lekuetan, entzuten ez da musika hori entzuteko, zabaltzeko edo, eta hori izango zen asmo apur bat. Zuzera duen underground, ez? Bai, lurrazpiko ahotsak suposatzen haituko ala saio eta ez dakit izan hori izango da, baina bai. Baitu hori izango zen idei. Ondo. Beraz, argi gatu beharko gu gu bigarren platera, dirugarren garela, ez dutzu beste inoen? Ez da... Ez da, egizeteko zuek zai, lehenengueko lan invitazio formala usatu ez zuenak zuek izan zai, orden... Ez da bigarren platera zaila, ni mucho menos. Dana ala, Markinako irratian, hor bada urratzen edo deitzen den irratsaio bat, eta bertan be kolaboratzen duzu, ezta? Bai, hori da, eurek hasi zien, ez dakit zelan suertau zen asuntu, baina holan, suposatu eta hau moduen ez, bir arteko kontu bat izango zala edo apurrat lagun arteko edo, eta euren gonbidapen txiki horrati, apurrat anima bainaz nire bai, ikusi jemen aukeri egon aldala, serizue ez dakit, serizu hau edo luzia behintzet ez, eurekin ordeneko kontu izaten da, eta bai. Ratzen ofen zarata ugeri egoten da, hainbeste zaranta entzungo dugu edo danetik ipiniko zu? Bai, zarati egongo da, bizkarre zuber hori izango da, baina bai, danetik entzungo gala suposatzen da hori, apurrat bazterretik. Hone Markinakoek zaratozuek, baina jende hona da, ezta? Bai, jatorra di, bai Anatolai eta bai Siberet niretzako nire aike bitxiek die, eta goratzizek horren dako ametik. Flipetan egongo di zelan beste ONG batek hartu naben, ni aguantetako hartu da hori hartu daben, baina bai. Zu kultur kazetaritzan aditua, oin honetan, ratzen ofen, Saiatua, aditua baina baiza. Eta zara kantzetan ala? Gizirateko ez. Ni guztoran hau, ez dakit publikotik bardine pentsauko dan, bai irakurle aldetik, bai entzule aldetik, baina bai ni guztora goten olako eta. Musikan be itxi dozu arrastu, Bagdad taldien ibili zinen, gero Garnolakuek taldiek be fitxau, eta segiduen ondoratu zan. Aitortu, zeure kulpi izan zan ondoratzi, ezta? Nik ustez baietz. Ez da ofizialki ez da inozelan onartu, baina bai fijo landala, bai izan da 2 urteko ibilbide bat edo eurek harina hasi ziren, ez dakit 4 urte izango da guzti edo, baina ni sartu eta lehenengo 2 kontzertuen saio egin gendu zen, eta gero lehenengo kontzertu ofiziala lan ganoraz preparau genduen bakarra hori jo eta hitzin dugu, orden bai, izan alda pizkatek gafien zela. Ez duzu amore moten, da oine ahatik izineko talin zabiz, horbe barriro zahati edataten, ezta? Nosko kanta barrixek edo? Ez dakit, itxeira perimetralak guztiz jodidozko asuntu eta ez da, kanta barrixe baga bizigez eta edo aurten urte hasieran bizitzi normala bezanien eta gendun 6 abestiko lan maketatxo bat interneten dago, entzun gai eta hori eta gendun, eta horren ostin asmu esan grabatzi beste 5 abesti, baina pandemian asuntu ez eta inspiraute biliga eta aldi berien oztopu izen da. Eta ezin izan duguz grabau, eta baina asmoa izango zen lehendakari jaunak izten dozkunin apur bat mugitzen alboko herrizeta da, kantu horrek amaitzi eta grabatzi, baina ez dakit. Datorren urti, 2008 bat izaniko hau, 2008 sakutik hartzen junda, holako zer izango. Erto, Lasterdan, hori dana, eta tartetxo honegaz, aurkezpentxo honegaz amaitzeko, uste dut kanta bat ekarri dozula, ezta? Bai, izan duten moduen Salati egongo zen, Salati entzutie guai dau, eta gainera beti dagondo ez, inguruko taldi moteko lan kantxa apur bat edo euren altaboza izeteko aukeri izeti, eta berriztik, suposatzete ezetuko zuela, edo bintzete inguruko egin ez eta bertako talde bat interesati izango zen bertako talde honi emoti aukera, bertako talde danei ez, aukeri emoti eta gaur azteko Estrongertuko Ederren abesti bat ekarri dut, eta apur bat ikusteko zer izen aldan lurrazpiko ahotsak edo dana daku. Preparetan juteko, ezta? Hori da, bai. Erdo, azkarrik asko, Post Maldone. Zuei, ni aguantat diarren. Eta nino jontai atzuena. Con su
Bueno, hemen atorni saio garrizaz, beste saio bataz, hobeto esan da, eta saio honi trikitilari izena jartzie guri izan dutzet, ze hemen gure inguruen trikitiza mundue oso gertuko izaten da, eta gustoko jaten ez, hemen inguruen eta bai Euskal Herri mailan trikitizen historia pizka kontetie, eta taldiek, elkarrizketak eta ekartzie. Eta gaur lehenengo egun edan ez estreinorako, zer esanik ez, pentsebo Laja eta Landakanda ekartie, ze izenbe inok trikitilarik ezagutzen badauen Euskal Herrien Laja eta Landakanda izen handiz izen die. Eta honek gaztetik hasi ziren plazetara urtetan. Eta, bueno, plaza txiki askoti pasau die, txapelketa askotan behibili die. Eta zer esanik ez, plaza horietan bat behintzet amazako plaza izen zala, 2017 oingitxi eukin gainu zen. Hemen kristoneko hori hitzeun bai bate izte bestiri, ze peni izen zan, oin urte 2019 zen, urtarrien 6 zen, Laja joanen jakun, eta aprobetxaue gure neuke baite, omenalditxo bat ikie eureri tarte honetan horregatik. Eta txapelketak aiketu azlen, eta txapel asko irabazti ez gain, txapelketan nagusitan saso baten eroek ziren jabe, 1979 zen lortuen lehenengo txapela, eta gero bai Azpeikin eta bai Donostin, 80garren eta 80zen eta 82zen inzien txapelen jabe. Eta horrez gain, kanta askoltxak ez ezagunek, eta euren CD ezagunetarikuek edo diska ezagunetarikuek gure oroitgarri eta Laja eta Landakanda 1976 eta bien CD izango ziren. Eta, bueno, euren gaitik nahiko brasa emoten nabil, eta brasi izen biharrian igual kantatxo bat entzungo ba. Eta elegiduot,
txapelketan, 80ko txapelketan, txapela irabazi ben txapelketako fandango eta harina ipintie. Así que, alda nien tekniko, egurre. Bueno, Pise Darbi entzuteko aukera eukin joguzenak, eta pixkat ezagutzen joan gaitezan Lajari buruz engotzu berba oin. Laja, ezagutzen dugune bere Laja izenez ezagutu arren, Iñaki Garmendia da bera, eta askoitiko Laja baserren jaio zan bera. Haike ben soinulari etxien, eta txikiten hasi zan ja soinuaz burrukan, eta, bueno, pixkat haike gandik gehiza gura bela eta elgeta maixuaz be ibilitzakun bera. Gaztetan, zaparrotan, landakatna ezagutze ben, gertuku eben, eta landakandakin batera hasi zan plazari plaza. Eta, bueno, gauza batzu gaitik edo beste gaitik, landakandak itximirri zeaban, eta 2012 Mikele hartu ben lagun, eta, bueno, ezaguneko zu ezeden bat edo Laja eta Mikele izenaz. Eta alan dabe, trikitiza mundu ez, eta beti pareja bat eta eskontzi helez, ez? Beste panderetero asko ekin jauz onduen, bai Berastegi, Izer eta Iturbide bera, bai. Eta, bueno, Lajataz neiku esan duela uste duanez, urrengo kantieri emango zegu pasue, eta hau trikitilearen elkartasuna kantue da, eta uste dut lehengo trikitiza ondo espliketan dauen kantu badala, eta gozara daitxuen mintzat. Inguruan dauzkaguna, inoz aiton daia mona dantzan jartzen dakiguna, gugera tristura danak usatu nahi dituguna. Deitzen zioten lehen infernuko auspua, aspaldiko ezaera baina ez daukat astua. Horen garbia dala eta jende gehien apostua, hau bertako gauza dugu ez da inori ostua.
soinuaren hotzan hori egingo jokaute. Jangoitua berak ere tristurarik ez du maite. Eskerra jaialdi hauek antolatzen dituzten nahi. Era honetako gauzak ez dira ikusten noiz nahi. Ta bezarkada handi bat gu maitatzen gaituzten nahi. Ez baduna postutzea besterik ez genduke nahi. Bueno, oin jarraitzeko, nekoa berba esan dute lajataz, eta oin landakandari buruz zengu berba pixkat. Bera Ramon Zubizarreta Larrañaga da, izenez. Hau be askoitzitzen jaio zan, landakanda baserritzen. Zan lehi Giputxek danak baserritzen ez izen hori barruen eruten dabela. Bera 1922 jaio zan. Eta lajarekin hasi zan. Laja bera gazti hau esan bera baino, baina inguruko izek eran da sarri alkartzen ziren baskari hostietan eta hasi zan momentu ditan berak idolo bat euken, Jose Horia, eta bera imita guran ibiltzen zan. Eta Azpeitiko plazan egeben estreinue, bileke parejales landakandak, eta 26 urtegaz eskondu zan urtien bertan plazak izti erabaki eban. Orduen egoeri eben moduen, bai trikitisiek eta uste dut euskal musikak represio asko jasoa bala, eta txarto ikusi jauen ez plazara urteti olako kontuetan. Eta orduen 1988 ETBek omenaldiz egin dutzen, da orduen barriz plazetara bueltabiakun. Eta horrezi eskerra, nio pieza barriz epe sortzeko aukera eukin dabe. Eta, gustora hona zamen trikitizari buruz nire barru pixka soltetan, eta azkenengo pieza bat gustoko zuen, hau 88ko edien grabaute deuena da, eta elosutik etxesak hortara bidibilketa gazitxiko zaituet. Espero urrenguen be zeugaz egotie, eta tarteon bate gauza hau izendo zuen barri eukitia. Eskerrik asko eta urrengo arte. Eskerrik asko, Ander. Martxa honetan, olako saio preparatuaz, arrate erratian fitxako zaitu, Agar. Edarto aurrenengo gure lehenengo emisio historiko honegaz, eta urrengo tartetxuen eneko jatorku, berak engozku entrevistatxo bat, Gaztea Asanbladekoek. Vale, hemen atorni. Gaurkoen saioen tartetxo bat emomotzia hau Izortako Gaztea Asanbladeko bi kideri, Maitan eta Irati die, arratzaldeon. Hona datoz, azkeneko urtietan egin dien, laster da dator urte horrena, eta orduen azkeneko urtietan zeintzuk egin dien, da zuek zero hitzapen deko zuen apur bat azaltzen. Bai.
Bueno, bai, gu oindala bitxo sartu gara gazte asanbladan berez. Bai, Lau urte, bai. Eta nik gogoratzen duten lehenengo gazte asanblada, 18. urte hurrena izan zala usteot. Bai, ni dekoan oroitzapena da bufanda moriekin eta ibili ginela. Hori zen zen. Bai. Eta gero kontzertu batzuk egon ziren, ez da? Bai, ez dakit. Ez DJ bat egon zen. DJ bat egon zen, bai. Hori da. Eta gero karaoke eta... Bai. Hori da gure lehenengoko oroitzapena. Bai. Da, oin gazta asanbladan zauziela, ze aurten zuek antolatu duzuenez urte hurrena, ze plan eukin dozue hasiera baten? Bai, oin justo gaztetzi, abadetxi lortu egule. Gurekin hori izaze oso espeziala, ez dakit. Bai, historiko izetien lehenengoko urte hurrena abadetxien, baina egoera darata ez da posible izango. Orduen hasi ginen planak egiten. A plana, plan B, plan plana zen kontzertu batzuko lan jesarrik ikusteko lasai, ez dakit zer. Eta B, pentsauteko gune dela argazki erraldoi bat atatzia. Orduen, azken proposamen hori da asmo dekozue argazki bat edeko, ez da? Zelan izango da hori, ze idea dekozue? Hori da, oingo egoera dela eta beharrezko izango da musuko ekartie, distantzia mantentzeko erabakiogu plaza osuen zier sakabanatzi, Gentie, eta horretarako erabiliko dugu dron bat argazkia danok agertu alizeteko. Eskatu dugu danok ekartie asanbladako kamisetaren bat, danok aukiteko hor. Bai. Oso ondo. Bueno, badakigu aurten abadetxe zabaldu dela, eta aurtengo urte horrena oso espeziala izen bizala, baina egoera gaitik ezin izen da holan izen. Gero egoera hobetzen danerako badeko zue idearen bat, edo? Bai, abadetxe atondu eta... Bai, ja hasi dana preparetan. Deko intentzio barra jartzeko, eszenatokia... Hori da. Eta hor ja, hasi gauzak egiten egoerak izten dozko... Hori da, martxan hastia ja. Oso ondo. Bueno, abadetxe inguren berroetan apur bat. Hasierako inpresioa zeuena zein izen zen, espazizue zelan guestoko jatzen antolatzi edo zei da dekoze? Guk ikusi dugu sarkaskizek. Birizuek, ez dugu, ez gara akordetan zen, egon zen txikizek ginen, errazanien orduen. Baina ikusi dugune, barriro egoti gure dugu, hori da gure esmu, Lehen egon zen estenari zue. Lehen egon zen lekuen ipintxe gauzak pizkat. Hori da guri heldu jakune eta nahi dugu pizkat. Hori da, barriro beho lan egotie. Oso ondo. Badakigu da herrize alkartzeko leku bat zabaldu dela barriro, abadetxe zabaltzerakoen. Ze aukera ikustotzezu, ze posibilidade zabaltzen da abadetxe barrio zabalik egotiek edo? Gehien bat plaza bizi berritzie eta herrize herriko jente dana batzie plazan, lehen izeten zen moduen edo guri kontabazkoen moduen. Eta abadetzie erabiltzie horretarako badanak elkartzeko eta gure... Guk deko guzen biherri zenak betetzeko, ez dakit. Hasierako egunetan egoten ginen gu, egoten ziren umiek bai, gurasuek, egoten zandanetik jentie eta zan oso politia. Bai, eta bakotzak deko zen asmuek aurrera eramateko adibidez kontzertu bat eiteko edo tailerrak eiteko edo rokodromoak eiteko bai. Bai, nahi dagoena bakotzak. Oso ondo. Da, oin badakigu hasierako bultzada honekin jente asko hurbildu dela abadetxera, laguntzen, auzolanetan bere esfortzu emoten da. Gero lan horrek amaitzen dienien, abadetxe bultzada hori egiten jarraitzeko ze pentsa duzu edo, proposameni badeko zuen? Bai, hori egitarauak prestatzie. Ekintzak plazan edo abadetxen inguruen proposatzie jentia hurbiltzeko eta jentia hurbiltzen plazara bazkenien ohitura hori hartzen mozu. Bai, beti egongo da zerrein. Bai. Asmo egongo da. Orduen helburue plaza bizi berritzie da, ezta? Bai. Bizi mantentzie. Hori da. Oso ondo. Zuek kide sarienetik ze valorazio egin duzue gazta asanbladak euki dauen erabilera eta edo indozen ekintzetaz edo? Bai, gu sartu ginenean, asanbladak kale gorri zen egon zen, orduen pixkat. Batzutan gora bera asko goten ziren, batzutan motivazio goten zen, San Miguelak eltzerakoen, San Juanak eltzerakoen. San Juan inguru, bai, baina bestela urtien ziren... Bai, bastante amataute goten zen gazte asanblada bera. Aposta baiten zen batzie eta... Bai, zeuen motivazio horik. Orduen, gustauko jakune oin badeko gule lekue, oin pandemizia pasetan danien,
Bai, eta jutia gozak antolatzen, bain dagoela leku bat bai non antolatu eta ez dakit. Bai. Pizkat bizirik mantentzie bai asamblada. Hori izan pizkat gu sartu ginean bibiar sana, eta hori lortu gugule, espero dugu aldatzie pizkat gauzak eta mantentzie gazte asamblada bizirik. Eta horren arire, gazte asamblada zuentzako, buruentzako erronka personalik edo badeko zuen? Badeko zuen lan metarik talde moduen edo... Bai, talde potente bat sortzi, ez? Bai. Eta gogotzu ibiltzie eta bai, goguek aukitie gauzak egiteko. Danon artien, ez dakit. Ez bakarrik San Migueletan edo San Juanetan bai, urtien zier. Urtien zier gauzak antolatzie eta jentie gogoaz etortzie. Bertan taldien dauen jentie gogoaz egotie. Eta ja jentie aurreratzen baiako asko sobeto. Hori da, asamblada aktibo bat eukitia ez da. Hori da. Bai. Ondo. Da, bueno, jendie urte hurrenera hurbiltzeko ze deialdi bat egin nahi dozue edo ze proposatzen dozue? Bai, hasi gara mesue pizkat zabaltzen ingurukoei, gure asmoa da, gazte asambladan ibili garenok. Bai, edo asambladan inguruen ibilan jentie eta generazio ezberdinetako jentie hurbiltzie. Hurbiltzie danokatzie eta holan aurten izango zen asambladan urte hurren historiko bat. Bai. Abadetzen gauzela eta egoerak ez dau permititu duten gure dugun egitie, baina argazki baten pizkat simbolikamente ospatzie gazte asambladan urte hurren hau. Eta isladatzi pizkat izorretako jentie eta... Hori da. Ederto. Bueno, gupe Laixiarra irratitik animetan dugu jentie, aurtengo urte hurrenera agertzen, eta espero dugu datorren urtien egoerak izten badau, urte hurren bat desente hobie preparetie eta danok asko zure beto gozatzea. Eskerrik asko nestak. Bueno, eskerrik asko gaztiek, nun gehatu dute ziena denporak, Baina, bueno, aurrera emikogu, eta hain justu, apur bat iragan erantza begire, ezta? Hemendik aurrera, efemeriden atal bat edukiko dugu, eta
eta Asierrek guiatuko gaitu. Bai, bueno, pentsauen duen, programa gutxien ero, lan egunien, grabetan duen egunien, pasau duen ez urte hurrenak eta gertaerak gero pasau duen, apur bat errepasotxu batein. Eta, bueno, gaurrea zaroko behirala eta, karri dozen datu kurioso batzuk, eta, Bueno, eta jak berbait gustatzen jaten, ni hemen alkartuko naz, komentetan aher, Zuk ez tegozu nahiko trikitizien programian, ezta? Ez, hor, serio ipiten naz, eta hemen bizkat diferente, ez? Zu gandena hender polivalente, eta zuke danetako balitzozu. Ikusiko. Erto, bueno, hasi gaite esan, da azteko, petxo, eta apur bat, zorizonak apur bat alegre azteko, zorizonak emoten hasi gaite esan. Da, bueno, aipatzeko gaur zehazkako egutegi zen, Laida eta Oiergi izenarekien egune da. Beitu? Oiergi, nezak gule ez potentzunik izena, ez da asko. Oiergi, Eugeri, kuadrian ikuspare bat diru. Oiergi? Oiergi, bai, atxegaz horre interkalada. Bai, Naparro aldien komunei da, bai, nahiko zeune. Izango da. Urrengo baterako izenen zeran, zezinuen, baitu Oiergi proposatzen bat. Zezinu, bale, venga. Bai, zezinu bat boten. Eta, bueno, Zorizonak eurendako. Hori da, Zorizonak. Zorizonak Laida eta Oiergi guztien dako. Ez dugu zetzen Oiergi ditzen dako. Oiergi atxegaz, Oiergi atxegaz. Atxegaz gainera, nio gatxela. Bai. Nun bakotxak gure beneko nipen egizela. Da, bueno, gaur urteak ospatzen jube bai, Joe Bidenek. Joe Biden, 78 urte bete dauz. Estatu Batuetako lehendakari hautatu ero, ez dakit, abenduak 14 izendatzeko. Ez dakit, besti horrek itxikotzen, ez dakit. Ez dakit gu. Burruka darrauko da, bizepe. Bueno, urrengo programan, entrevisti, gotzu presidente moduan, ez? Hori da. Eta baita, zoritzen dugu, Fran Perea. Fran Perea, danok akorduen deku, abeslaritzea, Andaluziarra, eta Los Serrano telesaieko, Marcos mitiko. Ba, etxera komo mutillo, bai. 42 urte beteko ditu, ja gazte ditu. 42, Bai, gazte denbora pasaute, ja. Fran Perea, markauza esan belaunaldi batzuk. Bai, desde luego. Gero zer, kuestinu izan dana ametsa zala, ezta? Los Serrano... Bai, nik aurreko meheko komentetan nire ginen, nik ja akinoekin biba pasauen ginen batzuk, eta... Osa, itxin zein nire Los Serrano. Ez teket hori ikusite, amaieri ikusite. Bai, uste dut, dana amets bat ala, bai. Bello, kuriosua. Azkeneko kapituluen izartzen suerte ekin aben da, ez dana ametsa izan da. Bueno, txike. Bueno, Marcoseri... Zorizonak? Fran Pereari agur bat, eta hoxe. Zorizonak, joa, Eta, bueno, jake jaiotzakin hasi garan ero zerak, horren urte horrenekin, eriotzakin jarraitu dugu. Hemen hori jase dizu, egunaiko seinalabe da, seinalabe esan dugu, badauz honen eriotzen urte hurren zagunek, esan dugu, da hemen Euskal Herrien behar akordondeko gozenak. Esaterako, Santi Bruar, eaz hasi herri batasuna eta hainbete zeretan esangot. Alderdi militante izendakue, Casa Alternatiban be horribiltzan, medikue, pediatra izen zan, ies egin jabe egon zan, kartzelan egon zan, eta 1984 75 urtegaz, galek eraile jaben, eta, Josu Muguruza, beste diputatu, herri batasunako diputaue izen zana, 5 urte ostien, egun bardinen bai, galek eraile izen zan, edo esan digun. Madrien diputaue izen zan, eta aurretipe ies egin da egon zan, iesen bierri zaben iparraldera, da bai honan egon zan, bai egin aldizkari zen, reportero moduen, da bai honako gure irratia, gure moduen irratia izan, eta poesia programa atukia ben, eta 31 urtegaz, 1989 zen, esan dugu moduen, galek hile jaben, eta bueno, besarkada bat euren familia egin emetik. Bai. Eta, ez da kasualidadia, nahiko ondo aukeratuteko egune izen zen, gure bizek erailteko egune. Ze egun honetan, hil ziren bebai,
José Antonio Primo de Rivera, 1936 Miguel Primo de Rivera diktadorien semia izen zana, eta, semia izana, eta falangien sortzaile, ez dakit, pentsa du ondo dagoela, ez dakit, aipatzi, jake relazio edeken beste eriotza bizekin. Baina Francisco Franco. Joño! Gure Francisco, Ai, ama! Ez da, Beste egunik etzan egon, Beste egunik etzan egon, da. Ez da, eguneko presentazioarik, eta, sin komentarios aurrera jarraituko. Azpa ez dugu zango zez. Fama hau esan, Zaz esan ezkero igual aurrengo programarik ez dago. Fama hau esan da, venga, da, beste, kasule lehen lagun bate bezosku, 39 urtera, antza badauela bestakit tendentzia bat, porque se muere semana usted un miembro de la derecha más rancia de España, eta 2014an hiltzeko bai dukesa de Alba. Gure dukesa, bai, hemengo bat, ez dakit jabero batzuk esango duzen, isildu da. Da hoxe, aipatzearen, zimaz. Horren tituloik ez toz esan bien. Ez tituloik ez, baina unarek eta punta eta gure oso esangot bere izen sekularra. Bere izen sekularra da, tradizioen ero, ez dakit, berak ez dakit, bere izen kompletu ero, ez dakit. Bueno, bota. De persona superimportante. Intrigue. Eta, bueno, a ver, ana sartu biot, eta por bate zile mogidu biot. A ver, bere izena kompletu esan. María del Rosario, Cayetana, Paloma, Alfonsa, Victoria, Eugenia, Fernanda, Teresa, Francisca de Paula, Lourdes, Antonia Josefa, Fausta, Rita, Castor, Dorotea, Santa, Esperanza, Fitz, James, Stuart, Isilva, Falcó y Gurtubay. Gurtubay, ondino euskelu dizango zan, a ver. Seguro. Bueno, esteko parenteskun bat edo? Eukingo dago, pendiman. Horrenan inguruen edo? Bai, hola, gozosa. Hainbeste izen da bizenekin hainbat ingo hemen da kanpoen. Urrengo baterako, igual, investigatu. Bueno, propaganda lartxu bai izetzen igual. Bai, hori da, ja nahiko. Bai, venga, urrengo. Kuriosidade moden izena. Bai, kuriosu. Bueno, beste zera batzupe badur, Miguel Joaquín Eleizegi izenokon altzoko erraldo jabe egun bardinen izan. Oino, kasualidadie. Bai, bueno, ez dakit, hemen agertu jate eta aipatu gure izan dut. Akordauko zari moduan, asko jengo zuen moduan, Handia filma estrenu zena 2017 estrenu zena, bere bizitzan inspiraute dau. Eta, bueno, gizona gaixotasun bateko, da 2,50 metroko altuera Kanka ayudar, hori. Bai, da, bueno, nahiko fama hori izen zan... Zagarra batzeko hona izango zan, Zagarra batzeko. Desde luego, argitxo bere, ez da erarik ez. Bueno, Valentin enbeita egun bardin nintzen, bai. Eta Lev Tolstoy, filosofo eta... Bueno, trikitilaren igual Valentin bezartu genke. Ez? Bertzola izan gara, trikitilaren eta... Bai, zirik, zure zen moduan. Zure tarti da, zeke nahi zuen gozu. Dana sartuko. Txistulari txede bai. Ederto, bueno, da, ja eriotzak ina amaitute. Bai, hau. Bai, zimaz. Barri hori, bai. Ez. Bueno, beste egun honetan beste ospatzen din beste ez dakit, zera batzuk. Gaur honuk umean eguna ospatzen dau. Azoi jenak umean ari? Bai, Afrikako industrializazio egune beba da, bueno, por dar un dato. Gaur be ospatzen da transgeneroaren oroimenaren eguna. Transgeneroen komunidati jasan dauen indarkeria sohartarazteko egune da gaur. Eta indarkeria horregatik hildien pertsonak gogorarazteko egune, eta bueno, gure irratitik, gure apoio eta... Gure babesa, bai. Eta gero, gaur ospatzen da, gaur da, 110. urturrena bai, Mexikoko iraultza hasi zana. 1910 hasi zan, bueno, gaur proklama hointzan, Rizek armak hartu esan, da... Andile! Da Porfirio Díaz presidentie bat derroketan eurten zan, lortua bien. Eta, bueno, hau larra analizau barik gure izen dugu, gaur egun Mexikon zelan ospatzen den, zelan oroitzen da jakitia. Eta horretako, Jokin Arroarrena gure lagun da Euskal Mexikar
Euskal Mexika. Euskal Mexikano bat kontaktuen ipini gara, ezin zen dugu beregaz direktuen egon. Bai, saludo bat, emetik Garibe, saludo bat. Bai, zan egon dino goizeko 11 izango die eta biherri dau. Animo. Eta bueno, apur baten espliko oztu, gitxe gara zelan egiten da ben. Gaur jaiaguena izen biko zan, baina jaiaguena izeten da, zeran ospakizune, Mexikoko irautzako ospakizune, baina kamiza oina beha, aztelenera. Eta, bueno, gaur biherri nagoen bihar muriek. Eta, bueno, kontaztu, zimaz, kalietan eta banderak eta osko epinen nabiela, adornau eta tabernak eta dekora baiten da bezala. Eta euren banderia etaten da, eurena? Euren banderia, Mexikokue? Mexikokua, bai, eurena. Honek espatzen da, ja, el México moderno. México moderno? Bai. Eta, bai, egiten nabiela, jantzi, epokako jantzitzekin, ero esan dugun, de revolucionarios y de adelitas. Jazten die. Epokako zerakin, erropakin, eta pistolakin eta sombrekin, gerra edo izan moduen. Esan dugun, da egiten dabe, gero etxien beha ospatu, janari hon bataz. Beti gauza tipikoek, takuek, enchilada, guacamolea. Pikantie sako, eta tequila. Tequila, eta mezcal. Gara txiko oskatzen dabe. Egurre gero. Erato. Da, ize. Kristo, familiekin. Bueno, gaur jakintxo jungo gara, batez be Fran-perean datu gaz. Gaur pere urtuko gara jakine, bizer altzoko gara asko ze inteligentio. Jatzen dut posa biziko garela, jakine, urren urtean akordauko gara, Fran-perea solizontziaz da. Solizona. Da hoizen da azaroak hau bezala montozkuna. Bai, honen aizingo zan ipintzie bere kantxinez lan zan 1 más 1 son 7. Baina, bueno, onino zelan azten gabizen, Bai. Itxaron apur bat. Toketan dugun edo zehakera baten gugu. Fran-perean omenez. Tekniko topien dugu. Posible izango dan. Hemen dugu asiar teknikoa. Topien. Eta barri txarrak eustot, Barri txarrak, bai. Fran-perea barri txarrak entzun biku guel. Moten dagoen esinteneteko arazu edeko guz. Ez que uste modati pasaute baina Fran-perea, modati pasauta. Igual destino izango zan, ez entzutia. Ja, etxerako moduko esan, ja, ez da. Igual. Bueno, amaitzeko efemeridekin, interesantia iruditzea zati, hemendik urtatutara, efemeri bat izango gala, azaren hori zen, laiziar gratian lehenengo bizio itzala. Hori da. Claro. Espero dugu ez zieti azkena. Ez, burruka nengu, beste etorteko, ez bat, ez hainbat, ez? Beste hainbat egongo die, seguru. Jo, eta efemeridek beti egongo die, beti. Bai. Zia, garko besteko ez dakit, baina. Ederto da, eskerrik asko. Arte. Hortxe ganorakuek taldien kanti entzun dugu. Eta gu amaitzen baina amaitu orduko talde importante bat, badakizue gaur egun modan dagoela osasune, eta gaupe ezin falta osasun tartetxo bat eukitzeko. Horretarako hemen dugu Aimar, berak ekarriko duzku bizi zaitez bizi izeneko
atala, edo bai, zuke dinosun modun bestela baten osasune txorra da barik. Txorra da barik, hori da, bai. Bai, apur bat estrena hoengu gaur, bizi daitez bizi tartie, da hemen deku Mikel Lizaran, apur bat bizion hartien azalduko edo. Bai, ia, ni osasunari buruz berbaiteko, zanbion guraso mediko dela, baina hori ez dutzetan eskazurik egiten agerzurik, kaso gehiago otzuan, da gehiago ikaste da, oso handi barek baino. Zuzatozu bai aditu modun, bai, ez da? Ez, ikesten, ni ikesten. Zeharka badeko zuzo zer, Ni improvisatzen natora. Haren ikasorik ez dut zen usaiten, oneria berritxotzea. Arazun bat egoten bada, guzaldo aldugu zuzo zera. Bale, hori arazo bat, nik etxera dituko eta berrarek... Da hoxe, Markelek esan da moduen, bizi daitez bizi tartia izango da apur bat, bizi osasuntzu bat egiteko, aholkue, kuriosiadiek edo hainbat gauza aipatuko guz. Baina osasune, baina inungo txorra da barik, hemen eskoi ez... Zelan da, kibi bat gozaltzeko esaten, abena jateko, ez olakori. Guk apur bat osasune, egunerokotasunik erungo dugu apur bat. Da, azteko, gaurkuen, espikabiku, alkoholan apologizia apur bat enbio gule, parkamen askatu bitzu gure entzuli, baina apologizia bat enbio, da horregaitik... Baina bierrezko da, apologizia parkatu, hemendik aurrera, non horretun bat entzuten 16 urtetik berakue, mesedez, amata hori irratizia. Igon volumena. Da, entzuliek eskaitu zu ikuste, baina hemen gauz, garagardo banagaz, gaur garagarduen inguruen engu berba, da, lehenko eta bain, zabaldu inguz, ez da, iguele... Ikustu dutenez, isorretako garagardu egarri zu, ez da? Bai, eskoiez, una esaten publiziarik ez dugu lehenko, baina bai, ingutxu, herriko santu egido, ez? Horan, urrengorako publiziari emotu eskuen, San Migueleko egera. Da, bazteko goixe, aurreko baten egon nintzen begitzen hainbat artikulo da ikusne haben artikulo bat garagarduen inguruen, ez? Da, zenbat domeka altzauaren, agien erru egual garagardu hori botaten, ez? Edo garagardo asko erando gule da txarto gauzula esaten. Da, hori, ikusi nahen artikulo bat, zauzela 10 arrazoi garagardue segaitik eramidan, ez? Da, artikulo hau... 10 bakarrik? 10 arrazoi. Bitxestie? Nekuek. Patsa asko di bitxet. Da, ikerketa hau, HKE erakundiek aurkeztu daben, hipertentsinuen kontrako Espainiako erakundiek, hain zuzen be. Eta hori, 10 arrazoi atara eskuz, garagardue eratie bultzatzeko edo. Da, sarri lehengo puntu moduen edo lehengo arrazoi moduen, sarri izaten dugu agie, alkoholan deshidratazioen erru edala edo, ezta? Zenbat domekatan egon jogun buruko mine da, ninoi garagardo behiza beraten. Da, esan bi errekue da, garagardue, egin batien, ure dala, 183en ure da, eta gorputzen hidratazioen asko laguntzen dauela. Orduen ez, kirola inoztien edo, garagardo tragoa jotie osasuntzu dela guztiz. Biziketa di bajo da? Hori da, bizikletan bueltatzu emon, da gero, zerbezie, da hori da, osasuntzu guztiz. Eta bizikletan buelti egon baripe ondo, ezta? Bai, etxien be, sofan jarretxe egon eskero be, garagardue osuna da, gorputze ondo irratatu egiteko. Bigarren pontu moduen, dino ikerketa honek, garagarduek sodio gitxi ekola, ez da, sodio asko dek izan edarizek, garun izurizek eta giltxurrun arazuek ekarri alda bezala. Da, home, dala osasunan munduko erakundiek 2 gramo sodio gomendatzen dauz egunien hartzeko, da, kaina batek 9 miligramo bakarrik estekoz. Asik egunien hainbat kaina hartu bikuz, sodio nivela ondo okiteko. Eta faltatzen dien miligramo zurituekin konpensa edo kainakin sobre pasatzen? Zuritu ebarik kainako beto. Asik huele eskatu bikuz zerbeza batzu gehiago. Txorra da barik, ezta? Txorra da barik, inungo txorra da barik. Hirugarren puntu moduen, ikerketan esatzen dau, potasio asko dekola, da potasioek eragin diuretikuek dekozela. Da, omen ikerketa batek dinonez, garagardorik eraten, hemen da gure tekniku zerbezi hozten. Esan dute moduen, garagardue eraten ez daben pertsonak, daue zientifikamente demostra dute, arazo kardiobaskular gehiago okiten da bizela. Así que bizotza gure badugu potenti izetie, garagardue barruri, ezta? Hori zin zondarrak aurre ikusi zabien. Agartzen da? Homerrekin zain hori kapitulo baten. Gupe bardinen biko, ezta? Atrakoi hartzen da, diotzien para banduto zain, da tak tragoaz. Tragoaz konponduta. Listo. Aurrera juteko, 5. puntu edeku, 5. arrazoie garagardu erateko. Da, arrazoi hau da, kolesterol laukin badekola. Baina, ona, kolesterol ona, ezta? Da, kolesterol honek, arteriosklerosise ekidin egiten dago. Da, ez dakit entzulu behar zugak ingo zuen zertan arteriosklerosise, zenik idari pesteko, baina, osasuntzu emoten da hori zukitia, así que garagardu erango, ezta? Ona ez da emoten. Da, honez gain, bebai izan biku, B vitamina asko dekola,
garagarduek, da honek nervio sistemie bir sortu egin dago, ezta? Orduen juerga hon baten ostien, zerbezi bekarrik eran eskero, kalimotxu ez, baina burmuine edartu egingo, ezta? Baite, hombre, nerviosuena bai baja egin dauz, ezta? Nerviosa hori hartzen zerbeza eta hori aurretik funtziona egin dago. Patxadie motezuko gorputzien. Honetaz gain bai, azurrek gogortu egin dauz, antza. Mineral asko dekoz garagarduek, silizio eta fosforu eta honepe azurrek gogortu egin dauz. Da hurren garrazoi honegaz lotute, mineral honek Alzheimer arriskue bajatu egin dago. Orduen, domeka goizetan zapatuko juergi akortan ez bagara, ez da zerbezina da osteko txupituena edo kalimotxu edati gaitu. Azkenengo tragoena, no? Hori, trago luzi gartu hori, jintonik eta ez, baina bizi osasuntxu biteko juergi garagardu bagarrik. Bueno, ja amaitzen juteko, beratzigarren puntue, menopausian efektue kobetu egin dauz, andraskuentzako antza, menopausiantzako positibo izin leke zerbezi iratia. Da, bueno, ja amaitzen juteko, azkenengo ikerketa ez, HKEE, hipertentsinuen kontrako Espainiako erakundiek eineko ikerketa honetan azaltzen den azkenengo arrazoi, antioxiante asko dekozela ez, orduen gorputze ez dugu erdoilutu egingo da sentituko gara fresko ez, beti gazte, zerbeziran eskero. Orduen Aimarra honegaz esaten duzu, gozaltzeko zerbeziran bigula edo? Bueno, ez da uzuetan, baina oso gustoko badekozu, aurrera, ez da? Ikerketa honek demostretan dau, garagardu osasun... Edo zi momentuan gogoe badekozu, bilurrik esan. Hori, osasunentzako dana moduen, ez? Apurtxo bat, neurri zen, ez da? Eta badau diferentzirik garagardo normala edo tostau eran, edo IPA, edo... Nik esango nuke tostauen salienaz ni, Nik garagardue HKE-ko adituek, ikerketa inabinak, izan dabe garagardue argizi izimidala. Bizizten bada iuntxue, ez dauzela honek benefizizuek emoten gorputzen txako. Gainako gana txorradak. Bai, gainako txorradak. Eta alkohol bako garagardu? Ikerketa hau alkohola da zini dago. Alkohol bakue demostra emiko zan zientifikoki ona dan edo ez. Nik ez esango neuke. Zuk, Mikel? Neue... Ez, ez da? Nik ezaten dago azukera asko egola. Konpensetako azukera asko egola. Karo, baina zerbezia tosunien gero dantzaldiz eta torten da. Orduen azukrie bierrezko da ez, energizia apur bat okiteko edo. Gero gaztagu da, ez da? Karo. Da hoxe, ja laburtzeko, demostra dute dau, gure baino hobie dela zerbezie, así que, engu topa da itxiku gaurko bizi aitez bizi saioa, eskerrik asko Markel, danagaitik. Bai, zegoi, eskerrik asko. Da engu topa. Urrengoen gehiago. Hori da. Eskerrik asko Laizia Irratia entzutia. Laizia Irratia osasuna engu topa bai. Hori da. Venga barrure. Hori da. Bueno, hauxe izan da dana gaurkoz, urrengo etorriko gara gehiago ez da ekipo. Falta. Eskerrik asko irratizien bestaldien zauzen dan hori. Hori da. Urrengo emanima. Agur. Venga, gero arte. Agenda, elkarrizketa, tabertoko barria, hemen da, Laizia Irratia. Laizia Irratia, aidan da, zuzaizu, Laizia Irratia, aidan da, zuzaizu, Laizia Irratia, aidan da, zuzaizu, Laizia Irratia. Etxien edo kabinen, bakarrik zeintabien, segapoto da konkuperaz, Facebooken. Zabalduz zure ingururen, Laizia Irratia, konbidatu zure lagunen, batugunak aldera, etorri ez izen ardibaltza. Laizia Irratia, aidan da, zuzazu, Laizia Irratia, aidan da, zuzazu.
Laiziar irratia, aidonda, zure izu laiziar irratia.